Bueno, zati honetan nahiko nuke hitz egitea apur bat gure kurrikulumaren inguruan, bai? A ber, lehenengo gai honetan gustatuko litzaidakena da pixkat gure norberaren programazioi buelta bat ematea, bai? Orduan, horretarako iruditzeiata interesantia pixkat kurrikuluma begitzea, baina egingo duguna da edukietan zentratu beharrean helburuetan oinarrituko gara, bai? Eta hori da bideo honetan pixkat komentatzea nahi dotzu edana. Bai, gustoko litzaidake baita ere honi guztiari aurrez aurrekoan buelta bat ematea. Ze horretarako deko aurrez aurrekoan dekoguz nahiko denbora horri buelta bat emateko eta holan ja ba, pixkat bideratzen dugu lehengo gaiko ariketa, bai? Izango zela zuen programazioa egitea. Bale. Hemen ikusten duzuen modua matematikako kompetentzia, matematika etapako helburuak, bai? Honek izango dira helburuak. Bale. Apurka apurka joango naiz irakurtzen, pixkatxo bat gainetik, bai? Eta pixkat pentsatzen horren inguruan. Bai? Banaka edo taldean eguneroko bizitzatik ateratzeko problemak beste zientzia batzuetako edo matematikako planteatzea eta ebastea, bai? Azkenian fijatzen baldin bazate azten baldin maga helburuetan begira edo helburuei begira gehien bat problemetan oinarritzen da, bai? Eta nik be uste dut hori dala klabea. Zertarako gure matematikako urte asko lehen hezkuntzan egiten duguna da eraiketak ikasi. Zelan egiten duen batuk eta zelan egiten dian kenketak, zelan egiten dian bidarketa esatik eta esatikien arteko batuk eta kenketak. Horre guztiak helburu bat dauka eta helburua da problemak problemak egitea, bai? Soluzionatzea. Orduan, zergaitik ez dugu erakusten, bai, batzen kentzen eta hori guztia eta eraiketak eta gure sistema martarra zelan dagoen ordenauta, ze hori da klabea, zenbakixen lastrazioa lortzea, baina aparte hori zergaitik ez dugu oinarritzen problemekin, edo problemetatik hori azaldu, bai? Azkenian algoritmoak eta erakutsi behar dira, baina beti emun aldotzagu kontestu bat, bai? Bale, matematikako ezagutza aplikatzea eguneroko bizitzako gertaerei eta egoerei buruzko informazioak eta mezuak ulertzeko. Berriro, hemen, kasu honetan, egunerokotasuneko gauzekin lotzea askatzen dozkue. Hiru, natura eta kultura inguruko forma geometrikoak identifikatzea elementuen erlazioen eta propietaten ezagutza erabiliz errealitatea deskribatzeko, bale, geometria. Asko gustatzea eta geometria, eta nik uste dut oso gai interesantea izan aldala, bai? Ikastar honetan ingo duguna da, geometria erronka desberdinekin landuko dugu, bai da egisa hasieran esplikauko zu dela apurtxo bat, oinarriak zeintzu dien, jakin behar dituztenak, eta ze pauso jarraitu behar dituzten, baina gero nire ideia da erronka desberdinak egitea, planteatzea, bai? Geometria ikasteko. Kalkuluak eta iritsirako kalkuluak, segurtasuna eta konfiantzaz egitea, kalkuluak, bai? Guk egingo duguna da, bideratuko duguna da, guri guk, bale, nik badakit azkenean gelan programazioa dekozula, askotan algoritmo tradizionalekin ibiltzen zaiela, helburu batzu dituzuela, zuek markautakoak edo zentroa markatutakoak, baina, bueno, nire helburuetako bat ikastor honekin izango dana da kalkulo mentala lantzea. Bai, tartetxo bat emondotzat kalkulo mentalari, baina uste dut oso garrantzitsua dela. Ze azkenean gero eragita potoloa kalkulagailuarekin egiten dugu, baina jakin behar dabe zertarako egiten dugun batuk eta zertako egiten dugun kinketa. Bai, ze bestela ez da ulertzen problemak. Bere adinerako egokiak diren eta emaitzak eta ondoriak argi eta garbi eta koherentziaz justifikatzea eta aurkeztutako norberen pentsamenduak adieraztea. Bale, hau oso interesantea iruditzen diata. Bai, ondorioak azaldegin behar dira. Beti. Beti, eta zure errazonamendua landu behar duzu. Bai, orduan, horretarako, ingo duguna da pixkat metodo zientifikoan oinarrituko gara problemak lan
lantzeko, bai? Ze problemak izan aldie mota askotakoak ez dukiesetan zenbakiak ekarri problema horiek, bai? Informazioen eta komunikazioen teknologiak behar bezala erabiltzea kalkulak egiteko, bai? Hau da, ordenagailua eta kalkulagailua. Erabiltzea, garrantzitsua da kalkulagailua jakitzea erabiltzen baita ere, ordenagailua erakusten dutzagun moduan. Ordenagailu azkenien ba informazioa lortzeko edo aplikazio diferentiekin matematikak lantzeko izan leke ikateak guk hori ez dugu jo ikutuko ikastaro honetan eta kalkulagailua be ez dugu ikutuko, bai? Baina bai da interesantea kalkulagailua erakustea erabiltzen. Matematikak eguneroko bizitzan duen zeregina balioztatu, ura erabiliz gozatzea eta matematikako jardueren moduan eta jarrenon balioa bereiztea. Esate baterako alternatibak aztertzea, hizkuntzaren zetasuna eta malgultasuna eta soluzioa bilatzen iraunkorra izatea. Berriro eguneroko bizitzan duen zeregina balioztatzea, bai? Zergaitik ikasi behar ditugu matematikak? Erki hori askotan galdetzen dabe, zergaitik? Betxo, ba hori landuko dugu eta pentsatuko dugu, bai? Matematika kulturaren parte dela balioztatzea, bai, bai ikuspegi historikotik, bai gaur egungo gizartean duen zeregina. Bale, oso interesantzia iruditzei eta baitxabe, historia, matematikaren historia jakitzea, bai, eta pixkatu mehi azaltzea, ipuin bat bezala zikiera, bai, zergaitik perimetroa, zergaitik neurtzen da perimetroa, adibidez. Ba, Egipto, Nilo, Ibaia, haunditzen zanean, lurrak, bueno, badakizu historia, ezta? Azkenien, matematikak dira beharrak asetzeko bide bada, bai? Historian zehar orduan, historia pixka begiratzen badugu, ulertuko dugu, hobeto zergaitik egiten diren, gauzek egiten diren bezala, nik uste dut oso interesagarri izan aldala. Bale, edukiak, ez gara edukietan sartuko. Baina, bueno, bai ikusiko dugu hemen pixkat azaltzen da bena, egiten da bena da pixkat azaldu multzo handian, bai? Orduan, nik azpimarratu dut, hemen, bueno, ba, nik ikusteotena importantena dala, bai? Edo atentzioa deitu duztana. Matematika zenbakien eta formekin lotutako ezagutza multzoa da, bai? Funtza, lehen eskuntzan funtza, ibintzen daudela, esperimentazioa, edo esperientziatik abiatu behar garela, bai? Matematikako erronkek elementu motibatzaileak izan behar dute ezagutza matematikoa eskuratzeko eta pentsamendu logikoa garatzeko, eta horrela ikasleengan ikerketa eta razoiketaren ahozko adierazpena erraztea. Matematikako hizkuntza zuzena erabiliz, zein ohiko hizkuntzaren desberdina den zorroztasunari eta terminologiari dagokionez. Beti izaten duten moduan, hizkuntza bat da, hizkuntza matematikoa, eta erakutsi egin behar da. Horretarako, ahoz landu behar dugu lehengo, hainbat hitz, problemetan agertzen dira hainbat hitz, bai? Eta baita ere, hemen esaten dabeen moduan motibatzeko pixkat erronkak ipintzen ditugu observazioa eta errepikaketa bebai egin behar da asko, bai? Zenbakiak deskonposaketan lantzeko adibidez, erronkak ipiniko ditugu eta erronka horiek izango dira regletekin, zergaitik 2 gehi 3 5 dan edo 3 gehi 2, azkenien berdina da komutazio propietatea, eta horre guztia dira gu planteuko ditugun erronkak, ez pentsa egingo dugu Nikolan erronka ma ez dakitenik zelako motarakoak, bai? Orduan, bueno, hori. Lehen hezkuntzako matematikaren garapenari dagokioz, komeni da ezaugarri interesgarri batzuen berri ematea. Bai? Oso gai intuitiboaren nagusietanua abstrakzioarekiko. Hau azpimarratu dut, ze azkenien oso abstraktoa dira matematikak. Oso. Orduan, hemen esaten den moduan, interesgarriagoa da intuitiboa abstrakzioa baino. Bai? Bale, ikasleen esperientzen zenbait eremu erabiltzea matematikako jardueren iturritzat. Hau da, hau izango litzateke apur bat proiektuka esaten den hori, ez? Be bai, bueno, ez dugu guztetan proiektu egizan bihar, baina, bueno, beti hasiko gara pixkat ikasleen esperientzietatik abiatuko gara gure helburuak lortzeko, bai?
Nik hau geixo problemekin eta ipiniko neban, eh? Bai, problema planteatzerako orduan, ba, egunerokotasuneko gauzak erabiltzea eta ikaslearen hizkuntza erabiltzea, bai, ulertu ahal izateko. Vale. Eskuz lantzeko material didaktikoak eta neurketa tresnak erabiltzea, kalkulagailu eta bitarteko teknologiak, taldenaren garrantzia, eduki guztien garapen globala. Bai, problemen ebazpena, hemen bezala, lehen esan dugun moduan, helburua problema dira. Bai? Eta hizkuntza argia ikusten duzuen moduan. Hau da, ideiak eta arrazoiketak, argudioak eta jakinarazteko hizkuntza argia eta egokia izateko nahia eta beharra bultzatzea. Bai? Hemen gero, adierazten dabena da, ba, edukiak zelan dauzen agrupauta eta topau dut, hau nahiko interesante iruditzea dana, bai? Eduki komunak dekoguz, bai, hemen deko eta gero ipintzen dugu. Adierazi beharra dago, antolatzeko modu bat baino ez dela. Bai? Hau da, antolatzeko modu bat. Zuek nahi duzuen moduan antolatzen zate. Kontua ez da, konpartimentu estanko bat sortzea, multzo guztietan zenbakizko eta geometriako teknikak erabili behar dira, eta edozeinetan erabilgarria izan daiteke. Taula bat sortzea, grafiko bat egitea, edo ziurgabetasun egoera bat piztea. Orduan, guk bai da gisa, lehen esan duten moduan beste bideo batzutan be bai, eukiko dugula kontutan, edo oso komodoa dela, hobeto esan da, liburua programeka, programek, probarkatu programaketa bat bezala, oso interesantea dela horrela egitea, ez? Ba, ze holan, pues, pixkat jadekogu, baina horri manipulazioa ipini behar dutzagula, edo erronka diferenteak ipini behar dutzagula, bai? Eta hemen esaten dabe moduan, pues, ba hori, ba, hemen dekoguz multzo garrantzitsuak, baina edukietan, baina zuek antolatze zaien nahi duzuen moduan, bai? Hemen daukoguz zenbakiak eta eraiketak, azpimarratu beharrekoa da, kompetentzia hori lortzeko ez dela nahikoa idatziko kalkulo algoritmokoak erabiltza jakitea, buruzko kalkulo estrategiak, zenbakien eta kantitatean lan egiteako, bueno, nik uste hemen importantiena kalkulo mentala dela, eta da ulertzea gure sistema martarra zelan dagoen sortuta, eta kantitatea gara lantzea, bai? Eta hori gehien bat lehenengo zikloan tokatzen da egitea, eta da oso zaila da, eta lan oso, oso, oso neketsua eta importantea, bai? Oso. Orduan, bueno, hemen estrategiei buruz behitze egiten dau, umeari estrategiak zenbait prozedura edo estrategia erabiliz kalkulatzea, nik hori kalkulo mentalean azalduko dutzuet, printzipioz kalkulo mentalean gu jarraitzuko ditugu estrategia batzuk, baina bueno, ume bakoitzak eukin aldauz beriak, baina badauz ume batzuri koste iten jakezela horrek estrategiak topatzea beraiek bakarrik, adibidez, gehi bederatzi egitean nahi bot, 10 gehitu eta bat kendu, hori nire iztoste erakutzi, nik horra heldu naiz nire estrategia bada, bai? Batzui kostatzen jakenez, guk egingo duguna da kalkulo mentala landu, ba beti 10-ekoak topatzen eta bikoitzak topatzen, baina bueno, hori ikusiko dugu. Neurriena ez dute begiratu, ez dute azpimarratu ez ezebe, ze ikastor honetan ez dugu landuko, bai da gisa, aurrez aurrekoan komentauko dutzu edan moduan, azkenian selekzio bat inbian eban eta ez eguan denboraik, baina interesa badeko zue, kurtzoaren zehar foroan ipiniko ditut gauzak, bai? Bale, geometria, espazioko orientazioarekin eta adierazpenarekin, kokapenarekin, espazioko objektuen deskribapenaren ezagutzarekin loturiko edukiak biltzen ditu, bai? Eta forma lauan eta hiru dimentsioetako formen azterketa ere. Espazioa be bai, geometrian landu behar da, espazioa eta batzutan ahaztu iten jaku, suposatzen da, hori aurrezkuntzako gauza badala, eta gu zentratuko gageix hau irudi lauetan eta irudimentsetako gorputzetan, eta ez dut uste hain arrez pasatu aldanik, bai, espazioa. Bale, hemen ipintzen dago geometriak bide ematen du gainerako multzoekin eta beste esparru batzuekin, artearekin eta zenbakiekin lotzeko, bai? Eta gero hemen aipatzen dago geoplanoa, mekanoak, puntu bideak, ispiluak, bai? Gupe geoplanoa be, esan gutzu eta purtxo bat zelan erabili. Ondo dago, baina
nik uste beste gauza askokin behin aldiesela gauzak. Batez be erronka desberdinekin. Artearekin ere, guk hiru dimentsio kubismoa erabiltzen dugu hiru dimentsiotako gorputzak ezagutzeko. Hemen informazioen trataera bebai berdina, ez dute azpimarratu ez dugulako emango, eta problema base esango dute, ba esan duguna, izeneko multzoa funtzeskoa da, oinarria da problemak. Hemen esaten dago, baina eduki bat izateaz gain, problemak ebaztea metodo bat ere bada, eguneroko matematikako lana ulertzeko modu bat, ikasgelan giro gogotsua, sortzailea eta elementu garrantzitsuz, bai? Ikusiko dugu moduan, aurrez aurrekoan be bai, ba hori, ba, nik planteatzen dutena da bi gauza dekoguz. Hau da, bada polia pixkat ezagutzea, zer da, una, bueno, bada tipo bat, eitzen da bena da, metode polia para la resolución de problemas, está una sucesión markatu de pasos lógicos para aplicar a la resolución de cualquier tipo de problema, de cualquier tipo de problema, no tiene por qué ser matemático, markatu berderaz esan dut, bai? Se conforma de cuatro pasos o etapas. Comprender el problema, concebir un plan, ejecutar el plan, examinar la solución. Saiatuko gara edozein problemekin hori egiten, gure bizitzako problemekin badai, bai? Comprender el problema, hau dokumentibo igoko dut, concebir un plan, preguntas claves, ejecución del plan, eta examinar la resolución, ikusi ondo dauen. Asko oinarritzen da metodo zientifikoan, bai? Behaketa, galdeketa egin, hipotesiak ematea, predikzioak egitea, planifikatzea eta ikertzea, emaitzak behatzea. Interpretatu emaitza horrek, bai? Guk ze pasatzen da, guk emaitzak, gure emaitzak izango dira eraiketa matematiko bat egitea, bai? Baina honetan oinarritu alga, eta gero nire emaitza hori interpretatu behar dut, ia ondo dauen. Orduan, horren arabera, nik hipotesia indartu da, edo ez, hipotesia ez da konfirmatu, edo hipotesia modifikatzu behar da. Hau da, nik baldin badakit, ez dakit, jan egiten ditudala sagar batzuk, emaitza ezin da irten hasieran dekoten sagarrak baino gehiago. Orduan, hipotesia ez da konfirmatzen, ez dut egin be, ez? Bai? Orduan, esperientziari gehitzen zaie, emaitza komunikatzen direk, bai? Bale? Orduan, hau, pixkatxo bat ez dugu egingo bide guztia, baina, bai egingo duguna da, probleman landu metodo zientifikoaren prozesua erabilita apurtxo bat, bai? Aparte, problemak landu behar dira asko ahoz eta hizkuntza asko landu. Baina bai, behitxu buelta bat emutia eta pentsatzia apur bat, ez? Azkenien inbar dutena da, pentsatu. Eta pentsa eraztea, umeak, gaur egun oso zaila da, ez dakit, bai? Zuek ze ikusten duzuen, baina bueno.